Gamerauntxira. Gamerauntxiak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Gamerauntxiaren 5. denboraldiko 30. atalera iritsi da, guztira 128 atal dauzkagu atzean, eta, astero Gamerauntxiaren Twitch kanaletan, astelenetan 5:00 batzen ga. Gero, naiz irratian FM-tik, asteartetan 12:00 aurrera botatzen da gauian, eta badaukazu hau ikustia ebooks, Pertube, Spotify, YouTube eta beste plataformetan. Gamerauntzia Euskal Bideojako zaleen komunitatea da, gamerauntzia.eus webgunean gare, eta baita Gamerauntxia Telegram kanalian. Neu Damian Badina baitia naiz, eta nerekin dare, betiko bezala, Aritz Odriozola eta Lander Unzu eta haupa. Haupa, arratsaldeon. Bueno, gaur pixkat ohiko formatura voltatzen ga, ezta? Bai, egizea pasan azteko, hori da. Oin bihazte Nintendo Switchari buruz gurra moten ibili ginen, aurretik be bai, azken aldiko kontu potolonetariko bat izan da, eta gaur pixkat betiko martxa hori hartzen dugu, bestelako joko, notiziak, estrenaldiak eta danetik hartuko dugu. Hori da, igual gidoitik kanpo, baina bai epatu behar dena da, egunotan egonaz ikusten Devil May Cry telesail barrize, anime, kakotxartien barrize, Netflixena. Ze plataformatan botatzen da, Netflix. Berton dau, ganera euskeraz dau azpititulatute, egizan akatz batzu deko zela esan behar da, baina, ikusteko moduen. Eta, alako unibertsio alternatibo badala esan leke Devil May Cry-na, oso batzuk asko aldatzen da, beste oso batzuk ez horren beste. Baina, orokorrein aksinio politxe gozatzeko moduko, azkenien Devil May Cry aksinio ikusgarri da, besterik parik. Eta, zentzu horretan, bai. Japoniarrez eta azpititulatuta euskeraz? Ez Devil May Cry beti ikus bida ingelesez, Naiz eta joku bera japoniarra izen. Ez da produkzio, anime estiloa ez da? Bai, baina ez da japoniarra. Ez da japoniarra. Jokuek beti ingelesez entzun izen dodaz, orduen. Vale. Naiz eta gauza raro baten dabe, tanten protagonistina gotzak berez nerona da, jokuetako nerona da, orduen hor aldaketa arraro baten. Baina, besterik parik. Oso ondo, agian beste off-topicik ez badaukazu, Aritzero? Ez, nik ez daukat. Sartzen ga, albistetara, ez? Bai, hori da, aurrera. Albisteak! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu. Apirileko estrenaldiekin sartzen ga, esan dugun bezala, Nintendokin pixkat alde batera lagatzen dugu Nintendo, eta beste jokuendako ez dugu lekurik laga. Eta naiz eta berando izan, apirileko estrenaldi nagusiak komentatuko ditugu. The Last of Us bigarren zatia, The Last of Us Part B Remaster, kalean da, ja, PC-erako dago, eta, bigarren atala polemikoa, ez? Izan zen. Bai, baina aldi berean kristonetako arrakasta, ez da? Okerrez baldin banago eta buruz nabil gotixatze ban irabazi? Otxo moduen, notxun ez jakingo zaten egiz. Ja, neugu ez. Agite, nik buruan daukat, eta igual oker nabil, baina nire buruan... Zuek zari gotixen zali, jakin bidon zuen. Ni salia. Baina, esaten dut, azkenean badaukan bere, ez da gizela esan, bere onarpen hori edo. Eta, guztako jaten eri jakitze honen inguruan, abe seria telesaian bigarren denboraldi bat egongo dan Part B hau emulatzen da bena, ez? Jarraitzen da bena, lehenguan egon zan bezala. Ez dakit honen inguruan. Badau, eta berez, irratsaioa ja estrenetan da momenturako, argitaratute, da dana. Apirilaren amairuen bezazten da telesaien. Bai. Osea, que tope biliko gai hau ikusten, oso ondo. Bai, ni goratzen ez, joku honek asko destakatu zebala, accesibilidad aldetik, ez? Irisgarritasunan aldetik, kristonetako lana intzebelako, bai? Eta, badakigu, Cordycepsan saliak zatenok, hor daukazu PC-an jolasteko aukera. Bai, ni bilinaz ja, apurtxu bet.
Bai, ni bilen nazela ja jolasten, egiz izan, sartu etxataz, lau ordutxu, 5 ordu edo, bigarren joku neri pezen. Steam Deckean Urte edo pila PC-en? gogo. Bueno, apuntatu, galdu dugu. Ni aldetik egiz izan azinez jolasten ja, PC-ko bertxine honetan. Kriston goga eukio izatez beti bigarren bideojokueri, bigarren The Last of Us oniri. Lehenengoa pasen eban, ez, bere gara izen, gero remake, pase baino ikusi, egiz izan, lagunekaz. Eta bigarrenan remakeen bebi izinaz PC-ko bertxinean, baina lehenengoan remake parkatu. Baina bigarrenak egiz izan, beti erakarri izan dozte piloaz, beste heldutasun beste maila bat erakusten izen ban, eta egize da, baietze, probeot esan lehenengo 4-5 orduek ikaragarritzek iruditzu bat, ez? Eta naiz eta remakeen girotxe edo mekanika berberak mantendu, badekoz beste gozatxu batzuk, izilpe aldetik eta mapan tamainue, esplorazioak zelan funtzionetan daben, oso erakargarrize iruditzeate joku eta momentuz baino itxete, ikaragarrize. Gero egize da bestelako modalitate batzuk edo mekanika batzuteko zela remastered berzine honek, No Return adibidez, dala roguelike modalitate moduko bat, ez dena probe, gero instrumentoak erabiltzeko da aukeri eta alako gozatxuk edo bai. Baina, orokorrien egize da rendimendu aldetik momentuz kritika asko jaso da bezala PC-ko bertxineak, baina nik probeoten agaitzik nahiko ondo doa, hobeto joan bierko zan, baina nahiko ondo doa. Probatu ez du ordenai ban edo Steam Deckean? Bizitan ebilenaz apurtxuet, portatilen apurre probetan, da, hori, badino etxuet, segurenik berez PlayStation 4ko bideojoku beti izen da, hobeto mobidur bierko ban, bai. Yeah. Baina, ondo da, 60 FPS-etan eta gauzak, ezaugarri grafikoak altuen edo erdizke jarrizkero ondo da. Berez remasterra bada, Lander? Bai, baina ez teko zorren besteko aldaketak grafikoki, ez dago olako jauzi bat bez. Eta Steam Deckan bebilinaz, gehizen bat, Steam Deckan probetan ebilinaz, da, betikoa, 30 FPS-etara mugatute, grafikoak hor erdizke basuen, nazteta, FSR aktibitaz lan, ez? Eskalatze sistema hori. Baina ondo 30 FPS-etan ondo usten deu, de hecho, hori sartu etxatez, baterize da proet mugatzeko mugak aktibidotaz, 10 patiotara ebiltzie eta alako guzatxuek ez, eta lan dabe neko ondo, 12 parkatu, neko ondo usten dugu, orokorrien. Bai, ondo, hori bai, burradia 115 gigako, 116 giga eskatzen ditxo. Bai. Eta bueno. Baina, bi gauza, bat, begiratu dut, Gotixa irabazi zeban, 2008an, eta gainera 7 sari, ez doia la inora, baina, esaten dute, azkenian badaukala komunitate bat atzetik eta olako onarpen bat, ez? Eta beste bat, niri Last of Us bat abentzak, ez jaten nahi zen, jolasterako orduan jatela erakarri zaitzen. Gero, historia aldetik, inguruak, gidoia dana pentsatzea brutala, ez dakit izan baitza ikusi dotelako lehengo telesaia, ez? Eta gero joan nahi zen jolastera, eta esan dut, karo, nahi dut telesaian kontatzen doztena ikustia, baina benetan jostagarritasuna, igual estilo hori ez da niri gehien gustatzen jatena, igual ez dut atarrapa, igual oso txarra naiz, bai, mandoakin eta dana, badakigu daukatela nire mugak, baina hori, ez ninduan asko harrapatu, ja behin burrukak eta sartzen dienean, Bigarrenak bide berbera jarratzen dugu, egize da ondino gogorra hauet izela, gordina bedire borroka, brutal hauek, eta isilpi eben nahiko hobetu da bela iruditzen jate. Ja. Baina... Ez, igual, esku hartuta eta isilpean hobeto menderatuta eta igual hobeto, baina zuk esan dozun bezala, zuk ikusi indozula bigarren lehengua, ez? Lehengua ikusi zinuala lehengo bigarrena? Hori da, lehengua ikusi neban, eta gero jolastu hot, berez ganoraz paseot, remake. Hori da. Neri be igual, ikusteko jokua pentsatzegat, ni beste bat jolasten ikusteko kriston jokua, ni jolasteko ikusin behar. Abezen moduz moldatzen naizen hori, borroketan eta hori. Baina, printzipio horre pixkate frenatzen hau, baina pentsatzegat kristonetako gidoia daukala. Ni betxe komendatzen, gero igual ehatxo guzteko etxu harrapeko, baina betxe probe, bai, hori zelantzari parik. Bai. Eta bueno, pasatzen gabeste joku batera, baitza kriston itxuroiakin, egiza esan gaurkoan kalitatea sobran. Aurkeztuko ditugun joku gehienak erakartzen nabe.
Eta, ba, hau izango zen South of Midnight, ikusi ginoan oindala denboratxo bat hortariko animazio batian, eta ordutik ja pare bat aldiz komentatu izan dugu, oso itxura berezia daukan aventura bat, badauka, olako cel shading ero ez da gizela esan, no? FPS-a bajatzen diela momentu batzutan, eta olako berezitasun batzu daukan jokuak, nire ustez kiston itxurakin etorri izan, danoi atentzio amososkun, eta gero eta hobeto mantentzen dago, erakargarritasun hori. Eta bueno, nik ez dut ikusi gameplayrik eta ezer, baina ja kalean dago, PC-erako eta Xbox Series-erako. Hori da, lehenengo balorazioak ez dire ikaragarrizek izan, baina estimen hori ikusiz gero momentuz nahiko positibo mantentzen da jokalaritzen balorazioa. Eta, azkenien, segurunik ez da izango urteko joku handi horretakoa, batez be Xboxen aldetik etorritze, baina seguru denporiegaz, ni petzen nahi dut, apur bete, iritsizek eta ondino gehiago gotuko dizela, batez be, dan joku mota berezizea txik, aventurietak zinuan azten da bezan, girotxe oso berezidun bideo joku eizen da, denpora bateran ikustu eskartuko dugu, eta ondino hobeto sartuko dela. Landera, Game Passean dago, ez? Esango neke baietz. Jo, eske ez dut ikusi Game Passeko aplikazioa. Baina, bueno, ez nintzen fijatuko, segurazki. Vale. Bueno, eta jarraituta, esaten gina joku mitikoak eta bazerela, hauetako bat izango zen, Commandos Origins, lehen Pyro Studios Espainiarrak sortu zeban Commandosen saga, baina Claymore alemanak hartzen dau, eta Origins garatu dau, baina oso lehengo Commandosan oso estetika hobentzat, bai, mantenduz, arau berdina mantenduz, bai, bista aldetik, eta seguramente, jostagarritasun aldetik. Orokorrean gertatzen dena da, gaur egunera ekarrita. Orduan, historiak, Jako Jara txapel berdia, boina berde honek eratutako talde berezidan lehen misioak biziko ditugu, eta, badakizue, zela dan Komandos, estrategia taktiko bat, isilpia, poliki-poliki, eta misioak aurrera eramanaz. Eta kooperatiboan aritzeko aukera izango dugu baita, lagun batekin. Orduan, proposamen politxo, ez da? Bai, jola supermitiko bat, genero bat igual azken aldian asko etzanai protagonismoa izaten, eta genero hortako jolason bat itzultzen da, gainera superfamatua dela, eta era berrikuntza hau kooperatiboana, ez dakit, lehenagotik atera eta zegoen komanduz bat, baina ez dakit bazaukan ez dago arre hau, ez izango nuke ez? Bai, nik izango nuke hirugarrenan edo esan, ez dakit bigarrenan egoten basan, baina hirugarrenan... Bat zan, lehenengo pertsonan, ez? Okeres baldin manago. Baina ura oso gauza raro bat atera zuten. Bai. Baina gero, bietako bat bazan lehenengoan estilora. Eta kooperatibo eukiko zeban, ustez. Bai, nik izango nuke Komandos 2 edo 3 edo igual bizek kooperatibo eukitzen biela, eta online moduko funtzionalidade begote ziren, bai. Bueno, hori, Komandos kalian da, PC-erako dago, PlayStation Bost eta Xbox Series-erako baita. Así que, beitxu, ez da guape gaizki. Gero, baita, Indiana Jones and the Great Circle, zirkulu handia, eta, bueno, hori irtetzen da PlayStation Bosterako, apirilaren 17an. Orduan, ez dakit, kiston jokua, nik ez dut euki biak bezala jolasteko aukerarik. Bai, ibitzara. Ibilinitzan, pixkat intruan, Steam Deckian. Karo, ez da Steam Deckian disfrutateko jokuan, ustez pantalla gehiago eskatzen dago. Baina ni badokat hori arazo hori, ray tracingan arazo hori, eta onjokan ez dut erosi txartel grafiko berririk. Aunque, bueno, igual Steam Decka entxufatuta pantalla batera zerbait egin leike. Hori pentsat probatuko dut, astia baldin badokat, eta esango dut. Bueno, saspiron dago ira jolastuzkero, bai. Bai, eta ez dakara inbeste problemanik horrekin, egia da, ikusiko dala pixelatuta eta dala pixkat, baina grafikoki beste kutsua badauka, ez? Osea, esatot, ez da dana resoluzioa grafikotan, baiziketan nola eginda dagoen bai, eta hori ja antzematen da, ez? Ja, Steam Deckian nik bentsate itxura oso hona gertu notzan, jostagarritasun aldetik, engantzatze zeban historiak, bai, osea, oso ondo eginda dagola ematen dau, oso mimatutakoa, eta uste dut,
jendian iritzia be ona izan dela, ezta? Gero igual ez da inbeste entzun ja. Ez dakitzuek esan den duzuen, baina... Nire inguruen baina trampa bada, ze justo nire inguruen Indiana Jones sale pila dago, orduan. Hori da, azkenean nitsuan sartu esanean, ez, edo zer gauza. Bai. Ez da izango Baina, gauza bat, Uncharted bat ez da izango, ze nik uste ez dula hortara hautatzen, hasiera batean. Ja. Baina, pretenditzen duenerako ondo funtzionatu dula. Beharitz, eta gero batzen badozu pelikula eta jokua, beti irabaziko da Indiana Jonesek. Ja, hori da. Pelikula sarre gaitik izan. Vale, broma da. Uncharteden pelikula pixkat gogorrean jatonta. Bideojokoen pelikula gehiena dia txarrak. Batzu baude honak, baina gehiena txarra dia, zori txarrez. Bai. Danetik dago, bai, efectivamente. Eta bueno, urrengoa izango zen Clair Obscur, Expedition 33 jokua. Hau be alako batian Lander komentatuta entzune ban, eta ostia, arreta ditzen dau, ikusteko aukera baldin badozue gameplay bat edo joan eta begiratu. Ze apirilaren 24an irtetzen da, PC-erako, PlayStation 5-erako eta Xbox Series-erako, eta benetan itxura txukuna dauka. Bai, azkenean Sunfall frantsesaren lehen lana da, ezta? Japonia RPG-en elementu ugari hartzen daben bideojoko ikusgarri bada, baina RPG modernuak, ez? Esango dugu. Bai, hori da, azkenien persona edo, bueno, kasu batzuetan Final Fantasy aipatzen dabe, Final Fantasy igual sartxo hauek, baina bueno, horren elementu ekartzen da bezala azken finen, frantsesan girotxe edo estetiki erabilitze, eta egiz izan oso itxurona dekon jokue irutziate, Gero ez dakigu zen urtekoan, azkenien Sunfallen lehengo jokue da, igual ez dire maiara altzen, baina desde luego jarraitzu bidereko joku bet, eta ondo urtetan bada, igual da urteko estreinalderik handizentarikoa. Eta lore aldetik premisan ere pila guztu jaten, ez? Ez da azten diela adin batekoak hiltzen, eta gero urtero adin bat, urte bat gutxiago hori da. Hiltzen, eta azkenean inbia dozu misterio hori, ez? Ikusi dozu zer gertatzen ari da munduan, eta badauka, holako rollo potente bat, apokaliptikoa, eta joate esala topera, ez, jokuan. Azkenean loreak esplotatzen dau, gidoiak esplotatzen dau dana. Ez da, niri bentsat erakarrak egitxe jat. Bai visualki, bai gidoi aldetik, eta jostagarritasunean. Bai, ganera... Denborakin gustora jolasteko nuke, bai. Bai, seguro, gero denbori eskatuko dugu, hori bai, JRPG bat izen da. Egiz da ikustu gule batez be fantasiasko munduko girotxe hori, baina berez mundu errealien zozerra geri da, ez dakize puntuteraino ikusko dugu zen Paris edalako koalekuek. Ja. Baina hori be jarraitzen berko da, desluego. Hori da. Nire ustez apostu hola pixkat berritzaile esan lehikena eta itxura honakin. Así que jarritzeko. Apirilan 24an, eta baita apirilaren 24an PC, PlayStation 5, PlayStation Lau eta Xbox Series erako Fatal Fury City of the Wolves. Eta hemen bai berriro borroka joko saleen dako mandanga ona, ez? Bai, bueno, Fatal Fury igual gehizinok ezagutzen dugune King of Fighters da, ezta? Fatal Furytik eratorritze dauen beste saga mitiko bat. Baina, bueno, Fatal Fury da arkade aretotan beti ikusten genduen jokuetako bat, Terry Bogard, Andy Bogard, eta honek astanakaz. Eta gero hostien urte batzutara jasoban beste jarraipen edo spin-off moduko bat, Garou, detxetzena, Garou March of the Wolves, eta hau da horren jarraipena izango zanaingo honetan. Nik beti probetako aukeriokin, bueno, beti apeta irekiz izan, edo nok probe alban, eta bien nintzen apurgo jolasten, egiz izan, grafikok iztoste horren bestera gartzen, baina jokardeson aldetik geuse asko nahiko ondo inda bezala moten deu. Baina guala aipatzeko dekona bai ala bai da, pertsonaizen inguruen sortu daben, edo jaso daben polemikatzu, Ze alde batetik, Cristiano Ronaldo futbolarize jolastu galko da, bere pertsonai propia. Hau da, eta. Hau zan bai, hau zan. Eta gero beste digi bat, neoan azagutzen inondik inora bez hartun da, antzadan ez, oin aste batzuk ikusi gendun bere trailerra. Eta bueno, alako erabaki erraroak egin da bez, SNK garatzaileen atzien. SNK dala Metal Slug eta honen dana, ez, ardura dune. Saudi Arabiako printze bat da, aipatu gendunen Niantic eta erosi biezela, Pokemon Go ardura dunek erosi biezela.
Eta, bueno, horren lotura gaitzik, lako jenti sartzen hasi da Fatal Fury baten. Ez dakigu oso ondo nori bideratute, zer lortu gure da ben. Baina, hori polemika hori sortu da honen inguruen, berez oso itxuro hona dekon borroka joku bat izendapeni dela. Niri pertsonalki, Cristiano Ronaldon pertsonaia eta estetikoki eta dana, pentsau jaten, terriblea, oso gaizki. Bai. Eta beste di izena bantzeran, Ez que esaten dut, ja sartu barik, ondo pentsatu jaten ero gaizki, bera sartzea, esaten dut, egindako modua, ez nau bape erakartzen. Bai, itxusizea, bai. Bai. A ber, surrealista da, iristen agian puntutara, baina, bueno, aurrera gotik, nire desastre bat irutzen zaite Cristiano Ronaldo eta DJ honena, baina aurrera gotik adibidez, gogoratzen naiz Call of Duty-re Warzonean, Messiren eskina atera zutela, eta baina bere ahotzak argentino zitzeite, Cristiano grazia idezun, porque etzun bat ere pegatzen, antzen bat ezan, oso nabaritzen za, oso artifiziala zerbait. Ez zaukena zer ikusi di jolasean. Baina, bueno, gizute, azken bina marketingako baleo duen, zenbait jendek hori horregatik erosiko du, eta erosan duzula bali bat. Inda, Cristiano Ronaldo Arabiako ekiporen batean dagola, jabea argitaletxe honena balima da Arabe Saudiko printzea, aurreko baten komentatu genuna, ez, Lander? Za erosizuna, Pokemon Go eta erosi duen ura da. Bai, hori da. Nigantik barkate Pokemon Go. Bueno, edo zar gauza, ez da toki bat bideojokoen kultura handia daukana bereziki. Beraz. Konsumitzai aldetik bai, zeitxura danez, jolasten da pila bat. Arabia Saudin, egia da. Bai. Ez dagoela tabernarik, eta basamortu asko, eta jende askor ez dago, Eta egurra, bai, baina asko jolasten dela esango neuke, Ni behori dugu dentzunde bai, eta horti datorrela azkenien bideojokuek erostien kontu hau dena, Baina, bueno, bai, pixkalotza barri. Eta, beste aipatzeko joku bat, Landerrek sortutako albiztian barruan daren guztietatik, zesti danak, sartzen baldi mazatek emerauntzia punto eus webgunean ikusiko dituzue danak, baina beste importante bat, izango zen PlayStation 5-eko Forza Horizon 5 irtengo da, apirilaren 29 Bueno, hau ja anuntziatu eta Gamecan ez da, baina badauka bere berezitasuna, ez da, Forza Horizon 5 egotiak PlayStation 5-tian. Bai, Xboxeko bi bideojoku hileberien, Xboxeko bi bideojoku handi, anera. Hilebete berien PlayStation 5-trako. Zeinek izan zula, ondala 6 hilebete, ez da urruti hau berri, hilabete berdinean Xboxeko bi pixutzu aterako zidala PlayStation 5-tean. Baina, bueno, mundua gutxien espero dunean aldaketa handia jasatzen ditu eta bueno, aldaketa autorria. Bere garaian esan honuen zela, netzat albiste bikaina da, ze jende gehiagok Xbox edo PC bat ez izatea ez daukatenak, Indiana Jones bikaina esatean ez atrabitzen, jolas on bat, eta Forza Horizon bai jolas bikain batez disfrutatzeko aukera izango dut. Beraz, nik zer txarrek ez diot ikusten behitz. Jende bat bakit egongo dela erreta, baina, bueno, umekeriak irutzen zaizkit gauza horiek. Igual, bukatzeko, estreinaldizekaz, beste bat aipatu guruko noran harinarin. Justo oingo hilabeteko jargiren txokoa, dala, oiartxun erratizen ibiltzen da beste bideojoku sale bat, bideojoku komentetan. Ezagutuot, berez ezagutzen eban, baina netxon kasuan dirikein, Blueprints deitzen dan, prentzia urdina deitzen dan bideojoku bateri netxon kasuran dirikein, da, justo barriro, bere erratxaian entzuten eta interesetan hasi naz, irakurtzen apurtxu eta analizisek eta bar, eta antzadanez, askon arabera, urteko jokurik handizenetakoan edo ezusterik handizenetakoan aurrien gauz. Dalako puzzle eta estrategiaz, puzzle joku oso perezi betala moten dugu, indie estudio batek aratute. Eta apurbet premisia saltziarren, egongo gara olako mansiño edo etxe bizitza handibet esploretan, nun egunero aldatzen joango da bertako egituri edo gelan, egori esango dugu, ez da azken finien. Orduen apurute... Lander, puntualizatzetik, egunero jolaseko eguna edo bizitza realeko eguna? Zango neke jolaseko egunetan dala. Vale. Kontu da gu jungo garela puzzle horrek gainditzen, eta apurka-apurke etxe hori zabaltzen esango dugu, eta gure planoan irudikatzen joango gara, ez? Tope dugu zen aurkikuntzak, bidiek eta alako gauzek. Baina landa be hori, egune aldatzerakoan
moduren batera reseti ingo da, ez dakitzea, ez dut ikusi oso argi zelan dan, ez dut askorik espolio gure bez. Eta horren arabera, azkenien aurrera itzeko beste bide batzu tope bihurko dugu, naiz eta olako hobekuntza iraunkor batzuk egongo dizen gure pertsona izentzat. Zera dugu izena, berriz? Blueprints. Printzi urdeina. Hori da. Vale. Blueprints, ulertzen naban. Bozetuena, hori. Bai, da, justo Blueprints horre dire, lortuko dugu zenak, plano hori, etxe bizitzen plano hori aurrera eruteko, bai. Hori ze, ni berezinez oso sali, puzzle jokuen arloan, badauz matematik asko guztia datezinak, baina ez dutez piloa jarraitzen. Baina, ostras, premisa hau oso rekargarzen jate, eta benetan, edabide eta eduki sortzai askontzat, kriston esusti izen da, bai ala bai jokatu biherreko joku horretarikoa, osea, que seguro nik entzungo dugu datorren urtietan be, honen inguruen. Bai, desde luego, planteamentoa kuriosoa da, logela galdatu egiten direla, eta ikusi beharko da ber nola hasiera baten ideia interesgarria da, gero ejekuzio ikusi beharkoa beti bezala, baina bueno, behintzat zerbait berria dana, ez? Markatua dagoen askotan jolasa izaten ditugunaz, kasi bat bestean kopia badala ematen du baizik eta eskina aldatu zaiona, gainezerkoa, baina asko berdina izaten dira, honek zerbait berria dakarkila ematen du, beraz. Vale, eta apirilaren 10ean kaleratzen dan jokua da. Hori da. Orduan, bueno, ja egongo da jolasteko moduan. Hori zea, ja jolasteko moduen, esango neke, okerespana bilen, PC-erako, PlayStation 5-erako eta Xbox Series-etarako estrene dela Blueprints, hau. Eta bueno, barkatu, zerrendan zeuko zen Skin Deep, ez dugula komentatu, baina nik uste dut zuke honi buruz hitz egin zinuala, eta da beste joko bat be, lagasostana pixkat abaina sorrestuta, Bai, ez dakigu zelan urteko da, baina perilaren 30-ean, ez? Hilabeti bukatu aurretik, balako immersive sim roguelike moduko hau estreniko da, berez Steam Next Fest baten probetako aukeri ukine ban. Hori da. Eta hori, oraindik erabilgarri dago. Bitxu, orduen aukeri badeko zuen mona aukeratxu bet. Begiratu dagoan, Steamen edo, eta baldin badago probatu. Desde luego merezido, alako immersive sim oso soro bat da, nun espazio ontsi batzutatik ibilko garen misinio laburrek betetzen, alako isilpeko agente baten rola betetzen. Eta bai, niri behintzete proposamenak hau benean ezagutzen bez, eta probein eban oran askar batien Steam Next Festan, da ikaragarri iruditzeten. Oso divertigarriz eta benetan berezizea. Kuriosoa da, desde luego. Eta estetika gogoratzen dit. Lehenengo Nintendo 64 baina berriako jolasen batzuk edo goratzik pixkat, baina ez dakit. Ondo iruditzen batzu aurrera goaz, eta aurrengo alpiztiagaz azten gara. Ze Marvel Rivals, jain bat biderrez aipatu dugun eroien tiro joku hau, bigarren denboraldizen sartu da, bigarren denboraldizen zetasunek eskaini deskuz ganera, Hellfire Gala izenagaz, dalantza danez isataldien edo X-Men taldien inguruko komikirin bat edo beste ulertzen duten agaitzik, horren inguruen girotuko da, eta zelan ez horregaitzik, mutante bat ekarko dozku. Emma Frost pertsonaize gehitzu dabe, Marvel Rivalsen, eta horretaz gain, Krakoa mutantien herrialdera bidaiatuko dugu, bigarren denboraldi honegaz. Frostek prestatu daben jai edo gala hau izango da denboraldi zen, edo bentsat denboraldi hasierien protagonistia, eroizek zein bilauek gonbidatu dauz parte hartzera, baina, lizkarrak eta arazoak egongo dire, bigarren denboraldi honetako bigarren pertsonaizen eskutik. Ultron robota, gehizenok, Avengersen filmi egaitzik ezagutzen dugun pertsonai hau ezagutuko dugu, Marvel Rivalsen. Eta holan, eduki gehiago gehitzen jarraitxiko dabe netizeko garatzaileek. Momentuz Emma Frosten rola eta ezagutzen dugu, tanke lanatan dabil, ja dagoeneko, bere diamante azalari esker. Baina horretaz gain, talde osoa babesteko eskutuek sortu aldeuz. Ultron bere aldetik ez dakigu noiz helduko dan, aspalditzik filtratu dan pertsonaizetako bada, hori bai, ja bere abilezizek eta ezagutzen duguz. Olako estratega moduen funtzioniko dugu, antzadan ez, espada aldaketan dirik. Baina, bigarren denbora dizegaz, itxurak eta bestelakoak pedatoz, heroin mordo batentzako jantzi berrizek eta skinek eta iragarri dabez,
Krakoan mapa hau be jasoko dugu, horrek aldaketa handize egin du da bez, eta gehitzu da bez bideojokuentzat. Eta egiz da, ritmoa galdu bari da bezala netizekoak, otsaien kaleratu bi esan lehenengo denboraldiko azken bi heroizek, lau izugarrezetako gizazuzize eta gauza izango ziren. Aste batzuk harin hau, gizon harrigarreze zein emakume ikusi zine, gehitu bi esan multijokalari jokure, orduen argita garbi, dekien erritmoa zurreta lurriztiko da, izan. Eta hirugarren denboraldi ditzik aurrera be, eukiko daben erritmoa zehaztu dabe, egize da apurbet murriztu bengo dabela abiaduri, baina ez pentsa askorik geldotuko dizenik. Ze, dinoenez, denboraldi edo tal bakoitzak 2 hilabete irango deuz, eta hilabetero, eroi barri bet jasoko dugu moten deu. Osake urtien bota 12 bat pertsonaiz getxuko da bezala, eta ondo bat da bentset. Aurre ikusitzakoa betezkero, ez? Orduan, aipatu dutenan arire, oso jokuena, bai ala bai jokatu biherrekoa, doakoa, PC-erako, PlayStation 5-erako eta Xbox Series-etarako kaleratu dabe, pentsen nahi dugu Switch birako bertxina be egongo dela, noiz. Eta egize da, jokalari zen kopuriri dagokizonez, lehen hilabetirako estanda hori ostu dala, baina zifrie be egon kortu inda zelan ez. Eta astebururo, gitxi gora bera, 200.000 erabiltzaile inguru, 180.000 erabiltzaile inguru batzen deuz Marvel Rivalsek. Zuk noizian behin jolazten dozu, ez da, Lander? Bai, ja etxiotxa eta apurka-apurke, baina gero ikusteta solako gauzek eta bolten nahi ez. Orduen, beti ikoste erdi arrapeta esango dugu. Aha. Zenbat denbora eroan leike, saiotxo batek ero, normalian? Bueno, azkenien, kasual edo modu lehiakorran artien, claro, aldaketa handizik egoten dire, kasualatan, orokorrin oso partida motzak dire, basango dugu 10-15 minutzuten itxi gora bera, batzuk harina bukatu leikez, bestatzuk depora gehiago iran leikez. Olako oso zerri hauten da bela. Karo, modu lehiakorratan ja bikoiztuitzen da, minimo, ze azkenien lehenengo talde batek jokatu bideu mapa baten, eta gero bestiek bideu erasotu, edo nadalakoa mapa berien, orduen partida luzia bedire. Baina bai, olako oso zerri itxi gora bera. Eta nadala be, jokatzen ikesteko oso erreza da orokorrien, beste eroi tiro joku batzuk azalderatute, tutorial piloa dau, laguntza piloa eskaintzen dutxu bez, praktiketako zaugarri piloa dekoz, orduen asko merezio zentsu horretan, eta barriro doakoa da, osake, bai ala bai probe eta ikusko duzu guztien atxune duz. Hori da. Nebalde izatea gori eskaintzen. Bai, eske... Bai, gozu lagun talde txuet, ez batxeko eta partidatan jolastu lehizeteko, nik uste dut arrapeko zaitxule bai ala bai. Oso ondo. Fortnite'en alternatiba ona. Bai. Ez dia berdea, bueno. Lander, zalantza, horrein, bere momentuak galtu nizun, jolasauek exitua edo bat publikoan retentzio askotan etortzen dela bat edukia sartzetik, eta ikusten dugu alde hortatik ondo dabiltzala, bestea e-sportetatik. Ez zerre aipatu da edo? Ez dut uste, nik egizan justo alderdi hori, ez, aparte izteot, baina ez dut uste aipatu da nik txapelketa ofizialik, salakorik, behitzet, eta agertu izen. Igual egongo dala, eta behitzet jokuek eskaintzen deuz, esan duten moduen, modu lehiakorrak eta zentsu horretan nahiko zain jute hauela iruditzen jate, baina ez dakit txapelketa aldetik zelan monteko da ben, edo zehaz modekien. Vale. A ber, ez ote dute Overwatch bian SB edo bat antzan. Egin zuten idade hoiain, hau da, e-sporteko talde bakutzari 30 milioi euroko zea eskatzen zioten, burua juntzitzaien, baina, bueno. Ez dut uste horrelako zerbait egin dutenik, ze ez jolasak ez daukaen besteko exiturik. Baina, bueno, minimamente zerbait ekosistema montatzen badute kompetitiboa, rankedak badauzka, ez? Bai. Vale. Rankedak egin eta alako txapelketa atzukin, horrek lagunduko dio publikoa retenitzea eta ekosistemak kompetitibo hori sortzea, azken finean jolas honen zati handi bat horretan oinarritzen dena, ez? Partida kompetitiboetan. Bueno, ez dakit ondo irutzen zaizu eurrengo albistearekin jarretzen? Bai, perfecto. Vale, irugarrengo albistea, beti ez dut ez dago, baina iaia astero dakarkigu jolas bat euskeraz, eta oraingoan ere badakarkigu bat, Estere den Binary Starsek, bertzio fiziko izango baitu, jakinean ez zigun Pixelnet Studio garatzaile frantzesak, eta albiste pozgarria da, azken finean,
askotan hitziten jartzen geha jolas euskaratutako daudela, eta partxe bezala instalatu berdena, edo mod bezala, baina hau ofizialki aterako da fizikoan, eta gainera euskeraz. Zagonuke jolas asko ez daude, horrekoak ez? Ez dago hori betetzen dituztena, bi horiek, Lander? Ez nahiko gitzi da osorokorrien, oin... oso gitzi da tostez burure izan. Bala, de hecho, ez teko oso euskaratxe hona esango dugu, orduan ez da epatu bezengo, baina bai, nahiko esusteko politxea egiz izan zentsu horretan. Hau esanik, 2015 urtean estrenatutako titulua da, eta 2 bertsio fisiko berezi jasoko ditu. Alde batetik, oinarrizko bertsioa jokoan diskoan eskainiko diguna, eta ero beste alde batetik, askotan izaten dugun bezala jolasekin, deluxe edizio bat izango dugu, kaxa berezia daukana, posterrak, eta baita ere soinuan da fizikoan hori ere komuna izaten da bezalaxe. Askotan digitala aukitzen dabe soinu bandi, egiz izan, orduen disko bat, CD bat egotie ondo dago, zentsu horretan. Digitalan ez dut oso ondo lertzen, gero askotan, igual Spotifyra edo sartu eta anegotzen denean, mundu honen gauza alderrezkeriak. Hau eskertu harra daukago, batean Gemerauntzia elkarteak, Luis Schnellbach elkartekideari, azken finean berak abiatutako proiektu baten inguruan gauzatutako gauza da. Berak jarri gintuen kontaktuan Esteredeneko arduragun Damien Maianzekin, eta aukera eman bideojoko euskaraz itzultzeko, eta prozesu horretan hasi ginen. Eta gauzatu genuen, ikusten ez duten bezala, jada ateratut zegoen euskarazko bertsioa, era digitalean, baina orain, fizikoki ere euskarazko bertsioa horre egongo da. Jolasa zertaz doa, bere garaian aipatu duenu, baina R-Type edo Gradius estiloko jolasa shooten up lana dira, Esterenen inspirazio nagusiak, baina hauekin alderatuz berezitasun bat dakarki. Ze azken finean, jolas shooten up hau daukaten arkade mekanika horiek eitzen zaiena da roguelike elementuan azten zaizkio, beraz aspektu hori dauka interesgarria egiten duena jolas hau. Hau da, partida hasieratik hasi arren ibili ala eta partida jokatu ala gauza hainbat desblokeatzeko aukera dau, eta hortaz progresio maila hori edo sakontasun hori ematen dio jolaseari. Momentuz, redarteko ez dute argitalpen datarik zehaztu, beraz itxoitea tokatzu zaigu. Baina, gutxienez esan digutena da PlayStation bosterako aterako dela, eta laster izango dela adierazi dute, beraz ez dugu espero asko itxoen beharko dugunik. Eta gogorazi, lehen osan duten bezala, bertsio digitala jada eskuragarri dagola, ibiltzen ere zute, digitalki, eta hainbat plataformetan dago, PC, noski, Switchean ere badago, eta gero iOS plataforman ere bai. Eta, esan dugu bezala, bertsio hauetan ere ofizialki euskaraz jokatu dezakezuete, eta, ikusi hartu animatzen dian, aurreko saioan aipatu ginduzen Switch B-rako bertsio bat ateratzen, polita izango litzateke, esateko Switch B-ko lehenengo euskarazko jolasa Estereden izan dela, eta gainera Gemerauntzia itzuli duna, edo Gemerauntzia komunitateak, eta gainera ofizialki dago, ez? Switchen ofizialki ez dagoen jolas ibiltzea bat pixka zaila, baina... Bai, eta kontutan eduki, adibidez PC-en dago 13 eurotan Steamen, baina Google Gamesen, GeoGen daukazue 5,20 eurotan. Dagoela deskontuakin, eta hori aprobetsatzeko aukera begiratu dagoan, eta baldin badago oraindik aprobetsatu. Nik uste garrantzitsua, eta bat fiziko jolasak daukaten aspektu romantiko hori nahi badu izatea, baita genero supermitikoa da, bere garaian jolas pila zaudenak. Eta gainera, berez egiten duna ez, jolas fiziko bat euskeraz dagoena. Hortaz, nik uste hain batean bai dala, bai bertsio digitala edo fiziko erostea garrantzitsua edo balio bat ematen duna, ze azken finean, garatzaile hauek hartu dute konpromisu bat euskerak itzulpen bat ofizialki sartzea,
Erazken finean, eroste horrek ematen dizkiote, etorkizunerako arrazoi gehiago mantzerako aukerak eskaintzeko. Momentuz PlayStation 5 daukenak, ezta? Hori da. Fizikoa, bai bintzat. Digitalak izan dituguna. PC, Switch eta iOS. Hori da. Bai, eta bueno, lehen esan duzunen ari de, Switch birako, karo, esklusibo moduen ez dakit, izangoan atarazkero, ez? Estreden euskarazko bertsio bat. Baina, bueno, retro batera garretasunari esker pentzen nahi dugu, ez badago arazo handirik. Hori da. Ja, Switch originaleko joku asko, euskaraz dozunak, jolastu halko dizela Switch bizen. Ikusko dugu, estreden kasua izen leke igual, edo ez, baina... Hori ez dakit natiboki karriko duen Switch biak guztiak egiten diala, edo garatzaik adaptatu berko dute? Teoria Nintendo bera dabil elkarlanin garatzaileekaz, ze ez da hardware kontue, antzadan ez, esango dugu, Proton moduko irakurtzeko edo sistema preste da bela, ze ez teki hor bateragarretasun osoa, Switch bizek eta Switch batak. Orduen, joku gehizenak ondo doaz, dinoenez, baina baten batzuk hor zerrendi indideki eta danakaz datuek eskaintzeko asmoa deki ebentzen Nintendotik. Ez dakigu, joku asko dauz, orduen igual ez dire danatara alduko. Baina irakurrileik ez dakize joku txarto doa, baina lankidetzen gabiz egaratzaileekaz. Edo beste joku batek zuzeni ez da funtzionetan Switch bizen. Orduen, ikusi beharko da, ia zeinek euskaratutuko jokuen artien, estere den bera, edo Voodoo Strikers eta alako bat uste soin burure. Pailap eta alako, hainbat bideo joku ezagun, dekusenak euskeraz, baztertuen beharko da, ia funtzionetan daben edo ez, kontsola barrezen, eta holan, gure euskerazko zerrenda hori hobetzen goaz eta guneratzen goaz. Bai, hori da. Hauxe, beste jolaz bat euskeraz da ona, beraz, albiste ona gure partetik, eta, bueno, amendik ezkar berizek eman Luis Chanel baki, kontaktuan jartzeatik eta posibilitatik. Horian, bai. Albiste daukionez, nik uste dago diala, landara ez dakite beste albiste motxen bat edo badaukazun. Ez. Bale, hortaz analizia, saio asko gaben mezkienak zai, analizi honena. Beraz, kareta eta landareak egun analizia. Analizia! Gaur aukeratutako bideojokoaren tartea. Egunotan egitze da, badakizue, seguruenik, ni persona sale zutsuenaz, ez da jolastu joku danatan, baina azken urtietan mainte minun hauen saga bat da. Eta egitze da gamerantziaren Telegram taldien, sale ugari agertu dizela, sortu dizela, egunetan. Ibizen gara beruetan persona lauri buruz, persona bosteri buruz, eta azkenien, arrapetie edo nigaz batera kartzi lortu baten kitsi batzuk badire, batzuk, badira egize, hasi berriz egitizela sagan, beste sale asko gemenautziakoak, aspaldiko jartzaile dire. Atluzen JRPG jokueri buruz hitz egiten hasitze, aspalditziko horreta aukidoten joku hasteko berotunaz, ez? Horren beste komentu dugu ja persona lau, persona bost, eta Shin Megami Tensei sagie. Ganera egunotan ikusi dugu, Raido adibidez, dala Shin Megami Tensei beste spin-off bat, remasterra jasoko da bela gaur egungo kontsolatan, Persona 3, Metafor, hainbat joku barri dekoz, ez? Saga edo azpisaga honek, Persona 5 jarraipen ofizialan jokatzeko gogoak sortu ostezela. Persona 5 jarraipen ofizial edo spin-off moduko hainbatekoz, baina nagusizena Strikers dela, esan lehike, Persona 5 Strikers. Joku bereziz dela esan bierra dau, alan dabe, ze ez da JRPG bat, personaren zein bera etxindari, Shin Megami Tensei JRPG oinarrizek alboratzen dabez, musouerako, azalpena izango zen japoniarrez parikorik gabeko bideojokuen artien kokatzeko. Ze izen be, ez da Atlusen edo Segan joku bet, originalki, berezko Tecmon Omega Force lantaldiek sortutako joku da, egize da Persona Studiogaz batera lankidetzi abiatu biela, Strikers hau sortzeko. Orduen, Omega Force da, espadozu ezagutzen, Dynasty Warriors, Samurai Warriors, One Pieceen Pirate Warriors, oin gitxi iragarri dan Hyrule Warriors, Age of Imprisonment barri zen garatzaileek, ez? Orduen, alako mundu honetako hainbat joku garatu da bezan estudizioa da. Nahiko injardekiena, egize da, ni igualenaz, super musou zali, oso errepikakorrak iruditzen datez. Jolastuko dutxut
lehenengo maila bat, bigarren maila bat, baina gero segurunik itxiengo dut. Horren normalien ez horren besterak hartzen, naiz eta igual Berserkeko agon, One Pieceen agon, Zeldan agon, Fire Emblemena agon, saga maitatu pilo hartzen da bez, baina ez tozti inoz arrape. Baina personak bai erakartzen dozten, Persona 5 Strikersen inguruen beti irakurriot oso landute dauela, nabari dela Atlusegaz batera garatute dauela, eta Persona 5 originalan elementu pilo hartzen duzela. Orduen, Humble Bundle baten lortu nebala esango neke, orduen neban askorik gazte bentsetu lortzeko. Eta, barrilatu naz bertako munduen, eta pizkanaka eskaintzeko dekona ezagutu izeot. Musou jokudana moduen, eundaka arerion kontra ebilko gara, olako guduzelai erraldoiek imagineu, pertsonaia bakarragaz ebilko gara normalien, igual batzutan, besteren batzukaz batzeko aukeri dukutzen dugu, baina bueno. Eta ebilko garena da, kombo simpliekaz, eundaka, milaka pertsona garaitzen. Kriston egur remoten, orokorrien mapie beteta gongo da etxaiz, eta nahiko joku dinamikoak eta zierragarrizek zen dire zentsu horretan. Zetzen dugu Strikersek, Persona 5 protagonistek, eta besteen bat pertsonaia barri ekartzen deuz, guztizek kontrolatzeko aukeri emonda, bakoitza bere erasoakaz, bere indarguniekaz. Baina esan biherra dau, musou jokuen barruen oso berezizeala. Personaren izketaldi sakonak, historizo sakona mantetzen dire, azteko. Orduen, joku originalan atal estetikoa, atal grafikoa, teknikoa hartzen deu. Eta, pia nabari da, menuek, personaizen ilustrazioak, bera mundue orokorrien zelan enge dauen, batu direla, Persona Studiogaz, garatzei originalakaz, jarraipen hau garatzerako orduen. Baina, esan dugu moduen, ez da JRPG bat, orduen, oinarrizko mekanika guztizek aldatu itzen dizela, esan behar da, ezta? Kolpe eta kombo simplikiko duguz, persona erasoak begongo dire, bakoitza bere elementu egaz, Persona 5 ohiko zaugarrizek, baina musou oinarriztara edo zutabitara erunde orduen ibilko gara, lehen esan duten moduen, eundaka arerion kontra, aurrera da atzera alako mapa mugatuetan. Baina, karo, gure pertsonai desberdinek, euren abilezizek eta mugimendukiko dabez, eta ganera, persona izakizek, imagina alako Pokemon estiloko deabro batzuk, inboketako aukeri egongo da, eurekaz eraso berezizek erabiltzeko, batzutan, susko erasoak, izotzizko erasoak, aizezko erasoak, alako guzek. Eta aldi berien, hori dana integretan dugu musou generoagaz, eta eundaka areri horren kontra, batzuk hauek izango dire eraso zehaz batzun kontra, beste batzuk gehiago irango dabe. Horren hori dana kontroleti eskatzen dozku, JRPG mekanika horrek RPG baten bilakatute esango dugu, zentsu baten. Eta galderatxo bat, Zu musouko burroka bat egiten zabizenean Persona Strikersen? Bai. Nola dakizu borrokaren zesatitan zaren? Zenba falta jatzun, ez dakit, portzentai bat dago, edo zoi aurrera dabiz agertzen etxaiak, eta momentu batean bukatzen da, edo dago indikatzairen bat, edo zerbait. Normali, musou jokuetan izaten da, jartzitzu mapa baten, guduzelai baten, eta helburuek agartzen doaz, ez? Defendatu ez dakize postu, edo erasotu ez dakize postu. Persona 5 Strikersen aldatu ditzen da, eta hartzen dugu, Persona 5-en antzeko gituri esango dugu, alako ziega edo, kasu honetan uste kartzela etxe hotxila, moduko batzuk esploreko duguz, metabertsoan, ditxe hotxina jokuen, beste unibertso alternatibo baten, sartuko gara horretarako. Eta nahiko guiatuko duzkue, bertan historizoak guiatute eurrera ingo dugu, personaizek aurkitute, helburuek aurkeztuko dazkuz, batxotan mapie zabaltzen joango da. Ez da izango horren beste guduzelai bat, gehiago da, ziega bat azken finien, ez? Eta helburu izango da, kartxela edo presondegi horretako altxorra, esango dugu, lapurtzia. Eta horretarako pizkanaka altxorra dagoen lekure heldu bierko gara, segure protagonistan eta aldie bizotzan lapurre dire, esango dugu, euren izena hori ziten da. Eta orduen da apurka-apurke, esploretan jutie, isilpe mekanika bedekoz, Persona 5 originala moduen, borrokatan sartu horretik alduguz, enboskada modukoak eta alduguz eragin, borrokatan apantaiek azazteko. Baina helburu hori da, esploretia, agartziak uzen misio horrek jarraitzien, normalien oso gitatuta jokue, gero esplore aldozu gudu zela izango zela, mai izango zena, zure ritmora, baina aurrera itxerakoan eskutik erotuen zaitxu, denbora guztizen. Eta amaieran, zelan ez, buruzak izen kontra birko dugu, bere mekanika berezizekaz, bere aurguniekaz eta indarguniekaz, eta orduen hori da furbet
borrokari dagokizonez eskatzen duzkun buklie. Eta zelako saia da? Osea, berez ohikoa da galtzia eta berriz hastea borroka bat, edo nun dago, ez? Jokoaren zailtasun maila eta... Borroka batzutan bai, ez da horren errez izaten, ze, klaro, goaz gure pertsonaizekaz, bueno, laukidegaz osatuko guztaldiek, eta, klaro, bakotxa bere indargun idekoz, bere algun idekoz, eta igual, hasiko gara borroka baten, batez buruzak izen kontra, nun ez dugun jakingo, ze indargun eta ze algun ideki izan eurek. Orduen, klaro, igual sartu gara borroka baten, talde guztiz okerragaz, eta bai alabaira basko duzkue, baina, bueno, galdu arren, barriro zuzenin azteko keriko borrokiegaz, taldia elatute, eta apurbete truketa horredanak, orduen zentsu horretan ez da oso katza izeten. Borroka naizean, hor komentatu zu askotan, okerreko taldeekin sartu zaitezkela guztiz, aurgunak eta ez dituztela adierazten, baina, bueno, ez ditula era errez batean adierazten, baina, borrokatzen naizeanean, naiz eta, nola esango nuke ba, talde okerrakin izan, badaukazu nonbaitetik ateratzea informazioa, areri horrek, edo boss horrek zerregatik izan dezakeen ahultasuna, urrengo ekipoa ere ikitzea aldera, ez? Bai, hori persona originala moduen eitzen duzun eraso bat, bestik haule badan, edo injartxo badan horren kontra, adierazitxe zatxuek, gero gordeitzen datxu datu bazien, beste pertsonaizek esan eitxe datxu, horren zentsu horretan ez da barasorik. Nio dena gaizen bada, borrokara sartu aurretik ez dakizu zegaz topoingo duzun, eta hor, igual, hanki sartu zeinke, bai ez da goten oztopo handiz haurik, orokorrien. Eta bueno, hori da, borrokari dago gizonez, bestela, persona bat izen da, zelan ez, beste oinarri edo alor sozial bateko, edo esplorazioa be bai, zen mundu errealien, historizia izango zena biziko dugu, beste pertsonaizekaz berbain kasu honetan, ez da Tokiora mugatzen, persona bost originala moduen, Japonia osotik ibiliko gara, hiri desberdinetan, honetako lekuek apurut esploretan, ikerketak eitzen, modu oso simplien, orokorrien, baina nahiko atseginen, egiz esan. Irizitako leku desberdinik ezagutzen, JRPG baten elementuk eukinje, gure pertsonaizentzako armadurak, armak eta erosten ibiliko gara, bestelako objektu batzuk, bizizi lortzekoak, edo lagunek berpistekoak, apurretanetarik zentsu horretan. Orduen horbe, nahiko komponente simple txudeko izan, ez da horren sakona persona bost originala moduen, irizek esploterakoan be nahiko simple txude dire, persona bostegaz be pasetan zan, baina egize da jokuen zier aldatzen joatetzera leku piloa, eta informazio desberdina gartze zan, pertsona izekaz harremanak sortzen ginen. Hemen, Strikersen ez da horren beste, olakorik, baina, bueno, bentset, lekuz aldatzen zoaz, Japonia esotik ibiltzen zoaz, da orduen, badoa, jarraipen hori edo sentiarazten dutxu egiz izan, eta oso atsegin jate azken finez, barrio dinot, persona bosteko oinarri horretan akartzen deuz, historizoa jarraitzen deu, baina aldi berien, gauza barri piloa dekozuz, museu mekanika honekaz oso freskoa haitzen da, naiz eta gero, repiek korra ezeleke edo eskutik eruten zaitxuen, baina egiz izan, honi ez pase, eta honi ordu piloa gotez aurretik, baina arrazoia motu esaten da benari, museurik berezizenetarikoa edo onenetarikoa dala aipatzen da benien, desde luego, oinartien ez tope alakorik, oso landu iruditzeat, zentsu askotan, eta bintzete, persona bosten jokatu hostien, nik uste dut, eta guzti badatxon, persona bost pasetako egun bat ordu bai behar duzuz, osake, rarrap eta gonezkero zentsu horretan, segurunik Strikersegaz be jarraitzeko gogoak duzuz, zentxe probetakoak. Bai, eta zentzu de diferentziak Royal, Strikers, Tactics eta horretanak. Bai, bakotxa spin-off modukoa da, jarraipena izango da. Bueno, betiko gazikera batetik persona bost originala izango zena. Eta Royal da horren hobetutako bertxinoa. Atlusik eta persona estudioko etitzen dugu lako, esango dugu... Ja. Ez da espantxinoa bez, baina bai, bitxu gara bera. Berriz jolaztebiako bazinuke, igual persona bost Royal jolazteko zinuke. Bai, nik hori horta jolaztu nuan azikeratik, berez pezera alduzan bertxinoa hori zen zen, ja eduki gehiagarra idanakaz, eta bueno, hobekuntza pilo bat. Eta gero deko guz, bari, taktika, Strikers hau, besteren bat beha dago hortik... Dancing in Starlight. Bai, hori erritmo joku da, dantzana. Apuruet. Vale. Persona munduen, bai. Flipatzen hau, bai. Bai, oinartien dezizagun izen da Europatik, Euskal Herritxik, baina Japonian beti armada bat, salin armada bat lotu izen dugu persona munduek.
eta joku pila dago zentzu horretan egiz izan. Taktika da lako, izango dugu, XCOM moduko joku bat, estrategia taktikoana, Leitxo. gero QB dekogu, bueno, berez persona bosta horregaz lotute, joku original rantzeko zer dala, baina berez persona desberdinetako protagonistak eta batzen deuz, bueno, zentzu horretan gauza pila dekiez. Strikers da berez izin azkenien, zeia apurbet JRPG edo estrategia aldetik urrundu ditzen da, akzinezko joku baten bilakatzeko. Pisa goratzen du akzio parte horretan Devil May Cry bat zana edo kare pila bat eta oso akzio zuzea kasi jainko bezala hordak eta horda datozte eta hori jipoia ematen. Bai, berez, Devil May Cry gizau eskatzen zaitu, eskatzen dutxu, zai hauek izaten dira, hau ez da horren gatza, para nada. Baina, dekon berez itzezuek handizena da azkenien hori, borrokak simple dire bai, baina aldi berien, karo, persona piloa dauz, Pokemon piloa dekozuz, lortzeko, gero horreko betzen soaz, euren eraso piloa desblokietan soaz, orokorren oso landute zentzu horretan, enaban espero musou baten horren beste landuko binik hori dana, joku originalan zera hori mantentzeko, soinarri horren mantentzeko, eta asko harretxu gozte zentzu horretan. Lander, gero komentatu zu, Japone osotik ibiltzen ziala, eta kokaleko ezberdin hau dela. Kokalekoak, esanet, bat Tokio imaginatzet izango dela. Tokio da esaten dizutelako, edo mapati bereizi dezakezu hau Tokio da, hau ez dakit. Bai, zara etxitxu denpora guzti zen, nun zauzen, eta benetako kokalekuetan oinarritute dauz, oso mugatu dire, ez da bi kale dizela lekuak otzen edo 3, orduen nahiko mugatute dauz, baina bai... Baina identifikatiboa dia jokalari batentzat, bat Japoniako jendeantzat imaginatzen. Hori da, bai, nik adibidez, bigarren leku oso zenera Sendai da, Toki iparraldien. Nik ez dut ezagutzen, baina justo geltoki nagusi zen ondotik zabiz, jokuen. Eta sartu nintzen ikusten ia zelako esan leku eta klabeta deki, oza batzuk aldatute, iragarpenak eta apurbet iragarkizek eta apurret aldatute, baina bai, oso realisti esentxu horretan, oso lan dute. Ondo. Eta hori, ez dut bukatu orokorrien, ondin ordu piloa ekotaz jarraitzeko persona bost strikersen, eta segurenik ordu batzuk barru gogaitxute bukatuko dut, baina momentuz genero neri barriro heltzeko gogoak sartu doztez, ez? Ikusi dugun Hyrule Warriors barrio neri, igual, emongo dut aukera bat, ikusko dugu, Switch birako edo ez, baina eneban espero lako joku landu eta egiz izan beste modu batera behitzuten dute zain, Dynasty Warriors eta honedanak. Pertsona, guztiak ez izango, baina pertsona originalak izan dezake JRPG dianan bezala elkarrizketa eta kutsu hori pila dauka, ez? Hemen irratsaierako bideoaren puntu ezberdinak jartzen nahi nintzen eta elkarrizketa topatzen nun, beraz. Bai. Osa, azkenien personak esan leik novela bizualan kutsu handizek ira, zentsu baten, ez? Eta persona bost strikersek bardin. Denpora piloa berbetan emongo duzu, edo bidizak ikusten, edo lagunik azkeratzen. Orduen, esan leike, 2 edo 3 atal oso desberdindeko zela jokuek. Azte zaren ja borrokan, denpora pila emongo duzu borrokan, azte zaren berbetan edo esploretan, denpora pila emongo duzu horretan. Orduen, bentsete, gordetarakoan, noingoan, partidi gordene badozu, nahiko resiste dutxu jokuek, ize dozen momentuten gordeleike, hori izan pasetan joku originalien. Eta eskertzen da, Baina bai, ikuste bilatzen da akzinoa, baina baitze irakurtzi eta pertsonaizek ezagutzi. Baiz, egon naiz, hola, gameplay batzu gainetik hola begiratzen, eta esaten porrokak igual dago, 2 orduko bideo baten bat. Gero azten denpora pilloa, bai. Vale. Baina, eso joku bereziz eta persona bosten ibili bazela da guzti bai atxun, nik uste probetako dala. Bai, kristonetako erreseina dauzka, ez? Osea, jendeak oso gustora jolazten dago, eta, azkenian hori da importantia. Bai, esken filen, badin jetzu dena. 1 ordu emonzuz persona bost originalien, ja, puntu horretara aldut, segurunik pertsonaizek eta bera mundue eta maite dozuz. Eta horren moto etxo beste joku oso lan duen, ez eta beste genero bateko aizen. Historizo hori jarraitzen da bena, jauzingo zara segurunik. Bai. Probe bentzet bai, gero igual gogaitxuko zaitxu, baina probe bai. Bai. PlayStation bosterako, ez? Esklusua imaginatzat.
Ez, PlayStation 5, Xbox Series, Switch Ah. eta PC, danatan dugu. Ah, Bai. beira. Badago, bai. Uste ja PCA ja tope da biela. Ja. Bai, Eta bueno, zalantzari parik. baita ere jolasa beleno atatzen zian PlayStationean, landarra izan du bezala, merkatu japonearera oso orientatuta zaudela. Baina egia da, mundu guztira saltzeakin badauka zentzua Xbox, eta batipa Switchera zabaltzea. Beraz. Bai, persona sagi berez, beti gondaldotute persona, Shin Megami Tensei persona, PlayStationera. Azkenengo urtietan ja ikusi dugu beste kontsola danatara heltzen egiz izan, eta PC-era. Baina Shin Megami Tensei adibidez, Nintendon gaio pilo baten estrena izen da, euren spin-off pilo bat Nintendoko zeratan, gero, mugikorrien eta beste hainbat plataformatan ikusi dugu, baina, bueno, ja Atlus eta Sega konturatu dire. A ber, hemen merkatu oso potente bat dugu, eta plataforma danatara erungo dugu. Beste hainbat garatzaileek indaben moduen, ez da gauza zehatz bat, puntual bat, danon aldetik gabez ikusten multiplataformara jotzeko joera hori, eta posteko azken fine. Bai, hori du, hori da. Ba, negatziko lantxe listo, baina etxute, ondin ordu asko dekotute zenboteko persona bosteri, beste zer bat egoten komentetako esango dutxuet. Baina joko oso politxe eta landue, zentsu askotan, metxete ustekabe antibetetzen da nitzat. Eskerrik asko analiziatik landar. Hori da, eskertzen da, noizean behin analizia egin analizatia, eta gero gustatzen bajau, hobeto. Claro, gero kontu da sartzen zara olako joku lusietan, ordu bidatu dutxutenetan, da ez dago analizidik gero denporatxo baten, ez? Baina batzutan aldatzen ibili da, bai, zalantzari barik. Bai. Elegante. Bueno, honekin Juan jaku, ez? Gaurko saioa, eta nik uste dut, agur, datorren astera arte, eta tope disfrutau. Hori da, onde bile da, segurenik urrengo astien bolteko gara beste estreinaldiek izagaz, maiatxekoak az, oza que jokuen zerrenda politxe. Vale. Agur. Agur, bai.